Baionako errugbi taldea herriko etxeko balkoian oratua topa malaura igotzea lortu ostean, atzo arratsaldean ongi etorria egin zieten errugbizaleek eta besta lehertu zen gaua luzea izan da. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Baionako errugbi jokalariek botako dituzte aurtengo bestetako giltzak hemendik balkoitik plazara bestei hasiera emateko eta gaurko gaien artean konpentsazio legea Paueko auzitegiak bertan bera behin-behineko zuziostean erreportai berezia erreakzio ondanekin eta herrian bizi plataformaren sorrerarekin. Ziburura ere joanen gara bertan iraganden liburu eta diska azokara. Asteragoaz! Alokairu turistikoak mugatzeko helburua duen konpentsazio legea bertan behera gelditu da Paueko auzitegi administratiboak 21 erakundek eta 50 bat jabe pribatuk ezarritako helegitea onartu ondotik. Justiziaren erabaki honek haserrea eragindu tokiko hainbat hautetsi, elkarte eta alderdiren artean. Kezka handia badutzen eta araudi guzia baztertua da, alta geldiazten altzuzten parte batzu. Nahigabetuak sentitzen gara eta ez dugu ulertzen epaileen erabakia. Interes kolektiboaren defentsan hautetxek jadanik iragarri dute helegite bat pausatuko dutela Estatu Kontseiluaren aintzinean. Epailek ez dute kontutan hartu interes oroko hori, ez dute bat ere ulertu nire ustez lujalde untan zen egoera lagia, hemengo jende askok eta ez bakarrik ez dutenak bakarrik dirua initzik, baina beste batzuk ere ez direla kotz gehiago, ez dituzten kotz gehiago atxemaiten al bizitzeko etxe bizitzak. Etxe bizitzaren egoera larriaren eraginak ongi ezagutzen ditu Aterbea elkarteko kidea den Daniel Arotzarenek. Ikusten dugu gero eta gehiago jendea haien autoan, kotxean lo egiten eta ezin dute, badute lana, mainan ezin dute etxebizitza bat atxemaiten. Hori da, ezin dugu onartu hori. Larun batean bertan herrian bizi plataformaren sorrera egituratu da hiriburun, 30 bat egiturak osaturik. Erakundeek elkarrekin erantzun bat eman nahi diote etxebizitzaren problematikari. Erantzunarekin ikusi da, jabe horiek eta lobby horiek baliabideak badituztela eta zinez horren kontra borrokatu bergiraz eta antolatu bergiraz eta baliabideak badituzte, sos hainitz irabazi dute eta badute, beraz horren parean bergira denak elgarrekin antolatu. Lehenik ideki da, beste elkarte, beste pertsonei, beraz gaur egun edo zoin pertsona, edo elkarte, sindikata edo alderdia, sartzen alda gure plataformana. Partaidek plataformaren bide horria bozkatu dute. Bi ardatz nagusi landuko ditugu lehen irabetetan, etxe bizitza soziala eta bigarren etxe bizitzen gaia. Astezkenean 7 Euskal Elkargoaren aintzinean konpentsazio legearen alde elkarretaratzea antolatu du plataformak. Elgarrekin izanen gira elkargoaren aintzinean erraiteko erabaki hori ez dugula bat ere ongi ikusten eta gainera zinez salatzekoa da eta onartezina da. Lehen erabaki bat hartua izan da, baina ez da bukatua. Epe luzarako izanen da borroka hori, dudarik gabe, baina nahi dugun berehala jakinarazi, ez gira ados, ez dugu utziko, guretzat ere borroka hasten da. Ekainaren 8an Baionan eginen den elkarretaratzeaz gain beste hitzordu bat eman dute plataformako kideek. Hain zuzen datorren urteko martxoaren 25ean manifestazio berri bat antolatzea aurreikusi dute. Euskal Kultur sorkuntzen topalekua izan da Ziburun larun batean iraganden liburu eta disko azoka. 3. urtez Euskal Herri osoko musikari, idazle, bertsolari eta marrazkilariak elkartu dira. Hain zuzen 23 literatura argitaletxe, 10 diskoetxe eta hainbat autoekoizle elkartu dira Baltsan elkartea eta Argiak antolatutako hitzorduan. Ziburuko elkarteak ekitaldi kulturala zergatik antolatzen duen argi du.
Euskaldunak garelako, eta euskaraz bizi nahi dugulako, eta euskaraz bizi zen hasi behar dugulako, ze etengabe, batez ere hemen iparraldean, baina suposatzen du Nafarroan eta gauza bera izanen dela, etengabe bi eletara funtzionatu behar dugu, gure artean euskaraz eta nagusi direnekin frantsesez, eta beti itzulpena egin behar dugu, baina beti zentsu berera doa, bertze aldera ez doa. Eta hori da noazpeit elebitasunaren trampa, guai euskara erabiltzen da, baina apaindurak izan, eta horpegien zuritzeko itzulpenak egiten ditu, baina inok ez du euskarazkoa irakurtzen, eta beti itzultzera gu behartzen gaituzte eta bestek ez. Erabaki dugu egun bat beharen euskara nagusi izan dadira, Ziburuko plazan. Argi dena da aurkezpenean erranduten bezala arbola baten gixan, disko eta liburu azoka hau Ziburuko plazan sustraitzen ari dela. Uste dut oso garrantzitsua dela euskarak ere eta euskal literaturak eta euskal musikak eta euskal komunitateak ere olako arnaz guztiak izatea, ez? Bereziki esan duten bezala iparraldeko, Ipar Euskal Herriko kostaldean ere asko eskertzen delako, ez? Egoera zaila delako, ez? Euskaraz bizi ahal izateko. Egunerokotasunean badakigu zaila dela euskarazko irakurketa, euskarazko liburuen salmenta ez da erresa. Konkurentzia handi bat bada ere literatura erdaldunarekin, izan dadin iparraldean edo egoalean, kriston konkurentzia bada. Eta olako suko bat, olako azoka bat mutatzea, ikeragarria da. Eta nola ez azoka baliagarria da ere Euskal Herriko herritarren arteko harremanak sendotzeko. Edozi modutako zubilanak eta tartean egote Ipar Euskal Herriaren arteko zubilanak, ezta? Gu oso pozik gaude hemen egoteaz, egia da argian bai daukagula bai iparraldeko eta bai hegoaldeko jendea, orduan zubilan hori etxe barruan egiten dugu eta hegoaldeko jende desiente etorri gara gaur honera ere bai, zubilan hori edo osotasunean osatzen dugun komunitate hori elikatzera. Gure publizitatean errandugun bezala, euskarak batzen baitu mugak edo mugek beresten dutena, euskarak batzen gaitu, bat gaitezen hemen edo batu gaitezen. Aurten gainera kultur ekitaldiak idazle ziburutar bat omendu nahi izan du. Jan Batxitz Dirasar. Bai, estimatu dut hainitz, ez nuen hoinbeste godesmen medesi, bentsatzen dut, baina halede onartzen ditut eta ikusten dut segida hor dela gazte horiekin eta jointzina beti, joa burreda. Atsegin garriz sortu baita azoka eta beste hainiz gabuza ere egiten baita eskualaren alde, eskualdungoaren alde, hor haintzinamendu handiak izan dira, emeki urteak din eta urteak joan, eta bide hortarik behar da haintzina segitu biztan da. Sortzez azpandarran denarentzat oso atsegina da ikustea Ziburun eta baita oro har ere euskararen alde egiten ari dena. Berak hurbiletik bizi izan baititu euskararen kontrako erasoak. Pagarriena enetzat nola eskolan arrunde bekatua zen eskola. Hiz bat ezin eran euskaraz, eta gero zigortu bazinen, eta zure burraso edi hiz bat igortzen zuten, edo heldu balin bazen ama zure bila, amari hasiak, eta ara, eta ez du sekulan frantzesek ikasiko, eskola zai balin bada. Bere adarrak zabaltzen ari den euskara hutsezko azoka hau urtez urte Ziburuko plazara itzultzeko xedea du. Adigon Baioneko jokalariak eta Pottoka balkoian besta nagusi. Ospakizuneko irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikus entzuleok plazer baduzue bihar arte.